lehen partidua jokatuko duen lehiaketa honetan, eta bestetik Berasaluze eta Deluz. Ota egitzen berez Deluzen aurrelaria, eta Oiongo partiduan ere berak jokatu zuen, baina orain eskuko minez dagoelako ezin izango du jokatu. Eta hementxe daukagu, beti bezain prestu eta dotore, Josean Tolosa ere. Josean, egunon. Erresaka pasa alda, homenajearen erresaka. Bai, eta oso pozik gainea, oso egun politia da zan, frontoia beteta jende asko eta berotasun handi eta oso egun politia pasaren duen da oso guztua gainea. Ilusio handi eukean egun horretarako eta frontoia itxuratuta, eta ezpazen ere behintzat itxuratuta, bete xamartuta ikusi nahi duen, giro onarekin, eta nik uste nahi duen dena eta gehiago bete zela, ezta? Bai, nik egun hoi beti gogon izatea nahi nien eta homenajeke hola erdipurrik hoik tristean zagizatetxuk eta bat euken poz bat behintzat beti esateko ne homenaje eunen frontoia bete zala eta egun oso ona pasaren dula denok. Eta bakik guk egu ere denok irekin izan ginela egun horretan, eta ez guk egu bakarrik, nik uste pelotazale guztiak, bertara joan zirenak eta joaterik izan ez dutenak egun hortan oroitu zirela Josean Tolosaz, eta berak hainbeste urtean egin duen lanaz, eta bakik jende askok ikusi zuela, gero gauean eskaini genuen finalura ere, errategiren kontra irabazi duena, izaten handuk adorerik, gero partidu horiek osorik ikusteko. Ez, nek pelota izan aizen bitarte, behintzat, zata guztau izan du nek partidu ikustea. Eta final hori hola puskeka ikusit, baina osoa behin ez dela ikusi usteit. Nik uste hemen di aurre egin goitela ilusia partidu horiek eta ikusteko, eta bat gorde beharko izkiet, hemen di aurrea ikusi nahi bai zizte. Hemen di aurrera, ja, pelota mundu horretatik behintzat kantxatatik eta urrutixiago ibili beharko duan garai hortan sartuko zaik behar bada lehengoak ikusteko eta irrika hori. Beno, partidua hasteko oso gutxi falta da, dagoeneko ondo berotuta direlako pelotariak, lehen bake torneoari zegozkion partiduak ikusi izan dituzue, Ondo Aldalur lankidearen ahotsean entzunez kontakizunak, gu berriz Elgetako partidua hau eskaintzeko prest gaituzue, eta aldaketa hori Otaegiren eskuek eragindakoa. Oionen ikusi genuen partidu hartan oso joku ona egin zian, Josean Otaegik, Azpeitiarrak, bizi-bizi pelota eta tantoak ondo bukatuz, penatxo izango dik, ezta? Bai, nik uste baiet, pelotai guztik, afiziona mailen txapelketotan ateatzeienak, ilusio handik guzteizki eta beha entzate batetie oso txapelketa importantea ala eta nik uste pena handi izango gula, gaur hemen izatea. Eta alderantziz, Berasaluzek lehen ezian jokatzerik izan, Almando zen azelari guen berez eta jokatzerik ezian izan, eta orain ordezko jokalari bezala jarri diate, Otaegiren ordez, honek aukera hau aprobetxatu nahiko dik. Bai, dudipade lehen etzin soldauzkan nola onda etzin jogatzea izan, da beha sartu dioain, da gainea itzen handiko pelotari, ondo ibiltzeana, eta nik uste aprobetxatu nahiko gula. Elgetako pelotaleku hau zorua bizi-bizia dik, ikusi besterik zer nolako brilloa duen, zer nolako tizira duen zoruak, bestetik altura hundirik ez duena, eta Berasaluze sakatzaile handia dela kontutan hartuz, behar bada partiduan tanto mordozka erabakiko izkik. Bai, leikena, frontoi azkar xamarra eta ikizantako bezala sarea emaku xamar da altxatzeo galtzeko zehatzeo, errestasun gehiago, eta nik uste frontoi ontan nola partidu luzea ez dala izango. Bi eta huts, lehen abiziko bi tantoak sakez egin ditu Berasaluzek, hirugarrena ondo eraman du Zeharrak. Baztertu egin zaio Deluzi, beharra ondo sartuko da jokoan. Eutsi Deluzek. Otaegirekin batera Oionen sekulako partidu egin zuen Deluzek ere oso seguru. Eta hirugarren tantoa ere urdin orain honetan berra ondo izan da. Ezkerrez pelota bete-betean txapara jo zuen. 3 eta huts. Ikusazu tanto honen errepikapena. Deluzek oso ondo bildu du pelota. 9. kuadrotik. Hor azken momentuan ezkerra sartu behar izan du berra ondo. Eskuina prest zeukan arren, baztertu egin zaio txapapera. 3 eta huts, Berasaluzeren sakea. Azpi-azpitik aiztoa izan daiteke, oso ondo eraman du Zeharrak.
De Luz. Ikuste ezagun partiduko lehen peloteoa. Aztera De Luzek. Aztera Gozearrak. Ezkerrez tozatu. Eta suertezko tantoa, ies egindakoa, baina txapagainean. Berraondo ustekabean harrapatu eta 4-0. Oraindik berotzeko aukerarik ere izan gabe, 4 tanto kontra. Bai, partidu askotan hola izatea, uste bare hotze hasi, gero kontra gaurrea jun, eta ezin joi, eta txarra izatea, gero harriz gatuko bagizu, ikerakin berriz galduko tezun, da partidu hola astea, otzotzen, da hola aldeitzea oso peligroso izatea. 4-0, bere saluzeren sakea. Zeharrak ozta eraman, Ormadiak bera saluzek igarri egin dio Berraondo, oso ondo eraman du. De Luz. Aztera Berraondo. Kolpe bizia duen aurrelaria da Berraondo. Bai, oso fuerte jote, oso bizi, toke bikainiko pelotari, Eta toke dun aurrelarien gaitz berbera duena, ez da, gaur egun abizionatu mailan ere gabiltzan pelotari aurrelari toke dunak, Eugi bera, edo Nagore bera, edo toke dunak bai, eta horre tarte handiak sortzen dituztenak, oraintxo ez dela luze moztutakoan eta, baina gero aidez eta sartzeko Errioxar indar gutxiagoko hoiek bezain ausartak ez. Ez, nik uste gaurko uneko pelotari askon gaitzea, gaiz bezala da. Bote asko jokatzea baino aidezko ebilatzen da zulo asko jeue, zulo asko jeik izan dake bezala, baina gero aprobetxatzeko bukaeroi falta. Oraintxe bertan ere bederatziraino jo du pelotaka da bat Berraondok, baina oraindik kantu bakar bat ere ezin izan dute egin gorriek. Berasaluze. Eutsi Zeharrak. Txokoan dejada Berasaluze, oso polita, 5-0. Ezkerreskuin bikainak ditu duten honek. Eta ikusi duzu zein dejada polita egin duen ezkerrez txokoan. 5-0 eta mutil hau berez ere ez da nola nahi kokiltzen eta beldurtzen den horietakoa, eta 5-0 honekin hazi egingo zaigu, Bai, arteala, Mateu. Honek galtzen hasi izan bazien, seguro gola etzula zehatuko dejadoi bota, da normalen aurretik joan azitea eta atzea da horna ikara eta gutxi arriesgatu eta askotan partide beste txapa bat jo eta ia oso zaila jartzen zaie, buelta batea. 6-0, partidu hasi besterik ez da egin, eta dagoeneko alde handia lortu dute Berasaluzek eta Deluzek. 6-0, tanto batzuk suertezkoak, beste batzuk ederki eginak, denak urdinentzat orain arte. Eta partiduak erabat ies egingo ez badie, oraintxe dute erreakzionatzeko garaia. Beranduko bueltak tarteka izaten dira, baina ez dago hien esperantzan egoterik. Pelotan egun batutatik beste eta igual jogatuta alde garra izatek, suerten baita, nola azte etzen da, nola zehatza etzen, ikera garri izan nahi dut. Deluz. Azkera Berraondo. Berea daukera. Jokoan moztuz, eraman Berasaluzek. Azkera Berraondo.
parte hartu egin zaio Deluzi, ondo atera du, Berraondo. Pelotakada bikaina, ia zazpian bote, eraman ordea Deluzi, oso ondo. Ezkergantzoa eta kanpora. Oraingoan tanto oso ondo menperatu du. Bi pelotakada indartsu atzera, gero txokoan moztu eta ezkergantzoa sartzeko aukera izan duenean ausartu da orain honetan Berraondo, baina arrastuz kanpo. Bai, tanto bikaine jokatuik, bi pelotazo bota izki behatzeaino, moztu de bi aldiz ondo indik, txapaina oso ondo eta gantxo ondo sartuek, Ni uste hola saiti behar dula. Gaur ezpai sartzen hori baten sartuko jugu eta ikasten. Hemen gon euki behiu denok ikasten nahi dela hor. Azpiaziri atera duzakea bere saluzek, eraman zeharrak, zazpi eta huts jaun Andreos. Jo Deluzek ez hola jostaria handi baina oso seguro jogateik eta nik uste partidu asko uste jola. Hortxe da Zumarrako atzelaria, eskuine. Eutsi zeharrak, ea nor nagusitzen den atzeko kuadroetan. Nahi pixkeat hola Berraondo hola jokatzeko eran da asko batezia, hola gai bateko gore jatzertzeon toke biziaren, kantza pixka baik. Iketzekit askotan ikusiko guen oreja iruarrena, Izanian, azken urteetan desente ikusteko aukera, mutikoa ginen arren orduan. Baina haren mailara heltzea ez zugok edozeinen esku noski. Ez, pelota jaundi izan nuen, alkarrekin bagina partidu jogauta gok, eta pixka da arena goatzezia gola, tokea oso pine eta, ari izatezik gola moztutu den da atzau den el tiralinea, oso pelota zuzen da bizi dituzulako. Aztera, berazan duzue gehiagi arrotu gabe, eutsi zeharrak, ondo bildu. Gora! Berasaluzeri eskuinkada hori gora joan zaio. Sarea lehen ere esan dizuegu. Beixamarrean dagoela hemen. Ez du altura hundirik elgetako pelotaleku politionek. Goiko txapatik metroren bat edo hor nonbait izango du, hortik gora asko ez. Eta pelota pixka bat arrotu ezkero. Oraintxe Berasaluzeri gertatzen zaion hori gertatzeko arrisku handi xamarra dago. Bai, frontoi, eozin frontoietan pelotazo bikain izango den, baina hemen falta izan dek. Berraondo eta Zeharraren lehen tantoa, eta ea zenbatereneko probetxua ateratzen dioten, sakea berreskuratu, euren gustoko pelota kantxaratzeko aukera lortu, eta lehen tanto horren balioak zenbaterainoko eragina duen. Hortze duzue Berasaluze. Hau ere, kastaz da pelotari. Aita ere, Mikel Berasaluze laugarrena ere hementxe da gainera. Horrek ere ez du nork erakutsi falta. Alkarren kontra maia dirita guatxi. Maia partidu jogauta gauk. Arke, bastian beste ez izen bat, ez da? Gana partido, sabe. Bai, ez zuen ue hola, ez zuen hola rematatzaia baino txapaina eta asko mozutuzuna eta langilek jarri eta irabaztea behai oso zailo guen beti. Bi eta zazpi. Orain ere gauza bera gertatu zaio Deluzi, lehen bere aurrelarieri gertatu zaion gauza bera. Bestela sarea gorago izan balitz, ez dituzte aurreko horman gora joango zenik pelota hori, baina sareak balio gabetu du bere eskuinka da, 2 eta 7. Eta bueltak aipatzen hasita, Josean, hire omenaldiko egun hartan gertatu zen abintzat, derrigorrez aipatu beharrekoa, 21 eta 12 irabazten, eta 22 egin ezin.
Bai, ni uste ne homenajeko une hori batzui goatuko zaiela, esango gola, goatze altzate bai, Joxane homenaje egin zanuen, oita beta amabi irabazten zinbatzeken aluzteatzeaga, da gero, oita bita bat galdu ziren, buelta ikera izan nuen, bai. Besterik gabe begira egon ginen hori ere nekez ahaztuko zaigut, eta begira egoteaz gain zeuzkaten sosak jokatu zituztenei, aiei sekula ez. Bai, goatuko txu behin da. Beharra, ezkerrez. Aztera Deluze, gozatuz. Berasaluze sartu da jokoan bostet erditik, pelota jetxiz. Eskuin boleaka da, eta kanto bikaina. Konfiantza hundi zari Irrutitik gaina, konfiantza ikera harrikin da oso ondo, gaina ititxunak irrutitik gauz zaila egin dizik eta ondo atez aizkio. Bai, dejada ezkerrak irrutitik indik eta baina bolea irukuadro eta erditi hola sartuek, da xost indik eta tanto. Zortzi eta bi. Hortze dituzue, oraingoz garaile diren bi mutilek, Berasaluze eta Deluz. Biak oso ondo jokatzen ari dira. Pelota banak aldu dute, goiko sarea ikutu duelako, baina bikain ari dira. Zake gaizkoa eraman dute errak. Aztera berra ondo. Bostetik orain. Nor nagusitzen den atzean. Deluz. Gozatuz. Ondo ari da Zumarragako atzelaria, oso seguru. Ezkerrez bikain zeharra. Beharra ondorentzat, jokoan sartzeko aukera, atzera. Pelotaka da bikaina hau ere, bederatzi terdira, eta gora. Bederatzi terdira ino du. Hoi garrote daukena, toke bikaina zuek, Beharra ondok, eta ez, gorputza hundiko mutila delako, Ez baina toke bizikoa, pelotai bizi, oso pelotai... Oraindik ere, gorputzez egin gabe dagoena, hemen ez urte besterik ez, eta kaja estuxamarrekoa, eta oraindik, baina haze tokea daukan. Bai, hoi toke espezial bat zogek eta oso bizi ditu una pelota. Ezer gantxoa pixka dominatzen ikaste hau, holako zuloa indakeo. Bai, horixe. 3 eta 8. Eraman Deluze. Ezkerra sartu behar izan du azken unean Deluze, aukera berra ondorentzat. Aztera zeharrak. Falta adierazi du epaileak. Nik uste juezak zean ibiliela erdikoa altxatzea indu, ez da altxatako aurreko altxa da. Biak dudamudan, erdiko epaileak
Jaikiko ez jaikiko duda egin ondoren bertan geratzea erabakirik, eta aurrekoa izan du berandu xamar jaiki dena. Bai. Nik uste pelota du oso azala, gu hemen ikusi, errezela baina. Euri ere oso dudako irudituzeiak, hemen ikusteko modurik izango dugu. Ea. Ikusi ningo zuen seguru asko goiko arrastoa. Hor nun bait, ez dago errex erabakitzen, baina futboleko arbitroek bezala hauek ere une baten hartu behar izaten dute erabakia. Ontzat edo txartzat eman. Bai, nik uste juezak askotan erabaki hoi behar duela, desizio hoi. Askotan deskuidatuko hoi, baina beste atutan asmoatuko eta inbaguna, desizio hartu baguna azkar inbagula, ez altxata, jetxita, hola ibili. Oso garbi ez badauka ere, jendeari itxura hori eman behintzat, garbi ikusi duen itxea, irudipena. Rirra. 4:08, aldea pixkanaka jaten ari dira gorriak, Berraondo eta Zeharra. Eta azte bi beso dituen Bizkaiko atzelariak ere. Bai, oso atzelariak bikaine. Aztera Berraondo. Pelota zoa. Bederatzian baztertu egin zaio. Deluzi eta partidua aldatzen ari duk, Bai, pelote onda emateik dominatzen ari dela, Berraondo eta Zeharra. Beste saketita gehi asmatu die, baina oain di hasi bakarrik inde partidu eta nik uste Deluz da beraz hau ondo jogatzen ari dela eta behar dia seguro bezala jogatzen ari dela. Baina Berraondo eta Zeharra zaukea golpe gehiago, min gehiago itxeie. Baina galdure errexago. Berraondo sake ateratzeko prest. Eta Santo. Oso sake luzea izan da, zazpiko arrastorako ez zuen asko falta. Eta ezker manera bat sartu espaldi mazaio ere, sake horiek eramatea ez du gerresa. Bederatzitik aurrera, lehen ere esan izan du, bederatzitik atzera ondo jota ere nahiko lan izaten dela. Ondo jota justu aliatu, eta hoi batzutan, beti ez, Izate jo bola pelota behatza hondikin jo, behatzin da bosteateatzen da beste atzu ondo jota, tokei pareo beso hildaukelako justu aiatzekenak, hoi ondo jota, Berraondoren sakez egindako lehen tantoa, bigarrenaren bila doa. Oraingoak ezker hor maio du botea egiterako. Aztera Deluze. Ondo bildu Zeharra. Nontizien bot, bera egin du pelota horrek. Txokoan dejada Berraondok, oso ondo heldu da bera Saluzko. Heldu eta zazpira. Bera sartuko da orain jokoan. Etxi txokoan. Eskuin boleaka da. Irutarriz lauti itea, mini itea, Lehenkoa bezala txoste egiten ez badu. Aldi meinola gotokatzen ju, baina zailerek. Eta nik gaurko pelota askotan sartzetik irutita, bitarritit eta irutarritit askotan irrutiti sartzetik. Miniteko pelota bilatu da askotan aurren, aurreneko kuadrotan. Bina aurreti behintzat, han itxek aide eta mine. Gaurko pelota jan gutxi bilatzeie. Un onda baten da askotan botea jartzetik eta gero irun aide jartzetik. Eta irutik jotzekene normale, kontraioa kolokauta hotek eta zaila guaizatek tanto itxea, askoze. Azeri pelotaka da orain txere Berraondo, oso errez jotzen du pelota.
atzera zeharrak. Errexatea pelota, Irutik atzera, gerri-gerrian jo, zazpita laurdenean bote, ia amarretik oso ondo eraman du Deluzek. Eskuin boleak ada Berasaluzek. Deluz eskuin ez oso ondo. Eutsi zeharrak ere. Baztertu egin zaio, Deluzi, 7 eta 8. Partiduko lehen berdinketaren atarian egon gaitezke. Ez ahaztu, 7 eta huts irabazten hasi direla Berasaluze eta Deluz, eta erreakzionatzen hasteko garaia huraxe zen, gero normalean behintzat berantu izaten da eta bueno, ez du erreakzio makala izan, Ez gaina batzutan bezala ez da, behat pasa ez daien bezala pelota galduz, bai Berasaluz eta Deluz ondo jokatzen haitu, guain Deluz tanto ontan pelota zaile buelta doizik, behatzitik amarretik, eta nik uste buelta ematen ari dira, baina jokatuz, berra ondo aire pelota zutitzean jotzen, eta zeharrare oso ondo aire, eta nik uste jokatutako buelta dela, Eta zer nolako pelotakadak berra ondorenak. Azte eskuina, azte tokea daukan mutil horrek. Une honetan, jaun Andreok, ordu bat aterdirako minutu pakar bat besterik etzaigu falta. Ordu bat eta 29 minutu ditugu. Pelotariak aldageletan ezkutatu zaizkigu. Merezitako atseden alditxo bat hartzeko. Eta geuk ere horixe egin behar dugu une honetan, estadistikak gogoratu ondoren, orain arteko estadistikak. Sakez bat egin du, Berraondok 2 egin ditu Berasaluzek. Dejadaz bat Berasaluzek, Berraondok dejada egin bai, baina tanto bihurtu ez. Airez bolea zein zuzen Berasaluzek tanto bat, eskapadaz beste bat. Galdutakoak 3 Berraondok, 5 Berasaluzek, behartuta galduak bat Berasaluzek. Iragarkia itartetxo bat egin, eta bere alaxe gaituzue berriro, Elgetako pelotalekuz. Ez da aldaketarik markagailuan pelotazaleok, atxeen aldiaren ondorengo lehen tantoa duzue hau, 7 eta 8 daude beraz gauzak lehen bezalaxe. Eta Berasaluze tantoa menperatu nahiri. Eutsi ordea zeharrak, ondo. Berra ondo sartuko da jokoan. Orain ere, bostetik, 8 zeinen erresio duen pelota. Oso gutxik izaten duten tokearen jabe da. Berra ondo gaztea. Eraman Deluze. Ez du hor gozatu Berraondok, eskuinetik, zabal-zabaletik bildu ondo Deluzek. Berraondo. Ondo Deluz. Eraman Berraondok, aukera Berasaluzerentzat. Deluz. Berasaluze. Ezkerreko ondo zeharra.
oso io pelota hori Berasaluzeek. Oso tanto luze jokatzen ari dira. Deluz. Erdiraino joan da. Berraondo. Bostetik bederatziraino. Eta tanto. Gazpa gainean moztu du pelota. Berraondok eta Berasaluzek ez dio eutsi. Ezin izan dio eutsi. Zortzina. Zazpi eta utzeko hartatik. Majo aldatu ditu gauza. Koxean begira. 89 pelotaka da. Ia 5 minutuko tantoa. Bai, tanto gogorra izan dugu oso eta lehen esan deuna. Berraondo eta dominatzen nahi du peloteon. Beste ez ditu gaizki jogatzen nahi. Deluze oso ondo haide, eta pelota atzu galduzki, baina arrimagutako pelotak eta behartutako pelotak. Eta beste bi seguro eta gainea ematen nahi duk. Eta oain buelta ondo emantziek, ikusin behar, harrapatuta pasatzeien. Horixe ikusi behar orain. Erreakzionek jarraipenik baduen. Hala berriro urdinek, partidu hasiera hain bikaina izan duten Berasaluzek eta Deluzek hartzen dieten aurrea. Berraondo sake ateratzeko prest. Zazpitik abia da hartu. Eraman Deluzek. Gora! Hau ez da dudakoa izan. Denek, epaileek eta gainerakoek denek garbi ikusi izan dute. Ezker Orman gora igoan zeio. Berraondori, 9-8 berriro aurretik, lehen berdinketa hautsirik, Berasaluze eta Deluz, eta pelota aldaketa. Nik uste pelota motelxion biliko hiela. Pelota politia dituk, esan behar di pelotak oso politia hiela, pontoi azkarraek eta pelota niteko nuduko pelotak. Hemen askumuzko pelota jarrizkeo sak eta restaten ezuk erresa izango. Lehenkoa baino motelxiagoa. Aukeratu dutela dirudi. Normala dek, Berraondo eta peloteon errez dominatzen adituk eta Berasaluze pixka behi datzeok eta sartzeko oportunitatea izango tegun. Sake beldurgarria atera du oraino eta Berasaluzek, ez oso luzea baina zazpiterdian Ezker Orman jarri du berriztarrak 10-8 Sake egin duen 3. tantua. Oraingo akantxaren erdira. Eta alde guztien falta izan bertu lamatezin, atzenen buena izan dek. Berasaluze bera ere epailei begira, baina ez du bezu behintzate Ezker Orman edo sarean edo okerrik izan duenek ikusi. Atzera Berraondo. Be eskutiatea dela lamatezin, zer batan oso fuerte joik eta buena izan dek oso buena, ondo, ona atea baina. Pelota motelakoa dela, baina hau ere zortzira errez jo du Berraondok. Atzera zeharrak. Ezker bikaina du mutil honek.
Eskuin boleak adabera Saluzek. Saluzek atzera, ondo eskatutako pelota gainera. Bai. Eta Zeharrari eskutik ies egin dio pelota horrek, 11-8. Nola izaten diren gauzak. Zortziako berdinketa hori lortzeko egin behar izan duten partziala egin ondoren. 8-1 partziala egin ondoren. Azken hirutantuak berriro urdin, 11-8. Tantu honetan bertan esan dugu Zeharraen ezkerra benetan bikaina dela eta alaxera gainera, baina esku horretatik ies egin dio azken pelota honek. Hortxe uzue. Aldakauko mutil puska. Azpiazirik atera du sakea. Era Saluzek. Azkera Deluzek. Ezker gantxoa, interrantirik gabea. Garriro ezker gantxoa. Ez nahi haina gurutzatu. Berra ondo. Eutsi Deluze bederatzetik. Ezker gantxoa. Ederra tantoa. Hola asko iken baleki, Ederra tantoa. Lehen da bizi bederatzira, gerri-gerrian jota bederatzira, eta gero ezker gantxoa. Lehen da bizikoa kanpora Juan Baldino Zario ere, begira. Paretak indagaina, bikaine. Edo zeinek firmatzeko modukoa. Zoragarria. Este pasaje hoi sinberrozoke, gaurra behatzia jota, geho ezker gantxoa. Horrengoan, bigarren kuadroa pasatxoan hartu dik ezker gantxoan pelota hori. Honek kantxan egiten dituen zuloekin eta kontrarioak hain errex frontisetik urruntzen dituenez. Horixe pelota pixka bat gurutzatzen ikasi ezkero, gaia badik punta-puntako izateko. Ba, dudipa, pelotan bi eskukin gaina errexotzek, zazpin boteetxen oso errexartzek, da gaina pelota klaseok, tiene gola zeak, fuertek, eta geho beti atzea jozko zuloikia rinkutezik eta aide pixkeat gustatzen jakinen behi, baina oztako muñek jakinen behi lana pixkeat, Irrutinez gainea, baten hobin nintzatuzkeo, honek gola jotzeula oportunidad asko izango dik. Zailena ondo itxeik, jotzea eta oide zailena, pelota hola jotzea. Ikasten ez dena. Oitzeu ikasteik. Berezko tokia eskatzen duen hori. Behar bada lehengoan Euskaldun Makila dotore ura eman zian ire adiskideari, Pampila dutxi idea bezala edo bota beharko ziogu gantxoen eskola bat edo zergatik ez duen jartzen, eskumuturrarekin lan eginez eta horren errexe izango alitzea ikastea, egu izan den ez atola pelota artista hundina eta pelota ondonak usauna. Aztertu egin bera Saluzeri atzeraka zijoan, ez zegoen Deluz bera ere gaizki, baina berak sartu behar izan du, eta 11 partiduko bigarren berdinketa. Oraintxe izango dute aukera lehen aldiz aurretik jartzeko, Berra ondok eta Zeharra. Erraundo. Eraman Deluze. Aztertu Deluzi, ondo eraman du. Lan asko izaten nahi, baina ondo jogatzen nahi, Deluz, Oso seguru. Pelota batu da galdu zut, baina pelota txarra generalen. Behartutako pelotak.
gantxoan ausartu da berriro Berasaluze. Deluzki korpuzen sartu zaio pelota. Dejaba Berraondok eraman Berasaluzek. Eta ezkerrez huts Zeharrak. Ez dute oraindik lortu markagailuan aurrea hartzerik Berraondok eta Zeharrak. 12 eta 11 berriro aurretik ditugu urdinak. Berasaluze eta Deluz eta berriro epaile nagusiaren saskira jo dute. Ez dute denbora askorik behar izan pelota aukeratzeko. Ezkerra librea du irudietan dituen Mutilonek. Horrendik gaztea itxure zeudek, eta izan baduzte ditu baino. Bere datuak eman dizkiegu partidu hasieran. Zekiat berriro gogorarazterik izango duten gure lankideek. Dena ditu gazte baino, horrek horrendik gazte itxure zeudek. Irurogeita 17an zaiotakoa du, gozean, beraz, 18 urte, 19 egingo izkik, urtarrilaren 12an. Ba, esan dutena, dena ditu gazte baino oso horrendik itzen ari da Mutilen azazkek. Pelota motelxoa, ateia nik uste lehengoa izango gala. Gaztera Zeharrak. Eutsi Deluz. Ongo Deluz, eskuinez gozatuz. Gora! Goiko txapara joan da bete-betean Zeharraren ezkerka da, 13 eta 11. 32 pelotakadatako tantua, minutu bat eta 43 segunduko iraupena izan duena. Bi aldiz lortu dute markagailuan berdinketa ezartzea. Zortzinakoa eta 11kanakoa izan ditugu orain arteko berdinketa bakarrak, baina berdinketen ondoren berriro ere urdinek egin izan dute orain artekoetan aurrera. Eraman Zeharrak, sakea. Dejada Berasaluze, gaiztoa izan daiteke, eraman lehen botean Berraondok, beste dejada bat. Eskuin goleaz oso ondo Deluz. Eta meritu handiko txapelketa egiten ari da Zumarrako azelaria. Oionen Otagirekin partidu bikaina egin zuen. Eta gaur ere oso seguru.
partiduari oso ondo eusten ari da. Lana pilatzen ari baldin bazaio ere. Bai, lan asko jarri die, baina nik uste oso ondo ondala atzetik, pelotak defenditzen, da gero gainetik moztu eta ondo arrautzaune jo eta oso txuku nahi da. Aztertu genuki, Berraondorentzat pelota ona. Ikaragarrizko pilotaka da, zazpian bote, 10-etik eraman deluze. Dejada Zeharrak, dejada Berasaluzek, dejada Berraondok eta tanto. Hiru dejada bat bestearen atzetik. Tantoa gorri izan da, baina Zeharra ez dago gusto hala ere. Azte Rosarioa dakarren atzeko kuadroetara. Zeran ere horre Berraondo oso aurrera joan denean, airearen bila, gero Zeharrak atzeratu behar izan du eta zabalean dejada egitea erabaki du, bere burua salduz. Beste dejada bat Berasaluzek. Berasaluzek berri indula uste, Eta azkenean, hirugarrenean dejada tanto. Bai, bi saldutxo, bai Zeharra eta bai Berasaluzek. Hortzu Berasaluzeren dejada. Lehen da biziko ura, ozta eraman duena Berraondok. Dejadetarako greina ondixo amarra erakutsi ditzantu honetan Berasaluzek. Azkenean Berraondoren tantoa. 12 eta 13, oraindik atzetik Berraondo eta Zeharra. Eta partidua bete-betea, orain arteko partidurik borrokatuena, zalantzarik gabe, ezta, Josean, orain arte txapelketa honetan ematen ditugun denetan. Bai, otaina ondo jokatzen dituk eta gauz bat fakarri faltaztaile, pixkat aurrelari geixo aide sartzea, da gaina holago jotzaile egiten da, bati bat bintzat Berraondo, tanto bikain egiten ari, baina pixkat nik uste jendea behotu azten tanto gizateila horra aide sartzeien zehoik, tanto egiten aukeran, nik uste gutxi xamar partide hola kompleto izateko hoxi bagarri faltatzaio. Berraondo azpitik hartu zabia da. Ezin izan du eraman Deluzek 13 partiduko 3. berdinketa. Eta markagailuan lehen aldiz aurreratzeko beste aukera bat Berraondo eta Zeharrarentzat. Eraman oraingo zakea Deluzek. Zerra sartu behar izan du azken unean Berraondo. Zabaletik. Eutsi Deluzek atzera Berraondo. Deluzek egin du pelota horretan, 14 eta 13, oraintxe aurreatu ira lehen da biziko aldiz partidu hasi denetik, Berraondo eta Zeharra. Eta, Josean, beldur pixka bat bagenian, partidu hasi aurretik gehitxo luzatuko gote zen, guri komeni zitzaigunerako, eta alaxe izango duk, ezta? Bai, nik uste... Orain arteko partidurik luzeen ateratzen ari baita. Bai,
Albistegietako lankideak ere zai dauzkagu, Laister eten egin beharko dugu gure konexio hau, gero partiduaren azken txampan, albistegiaren barruan, tarte bat egingo diguten arren. 14-13, Berraondo eta Zeharra. Aurretik, partidu hasi denetik lehen aldiz, eta Berraondoren sakea. Eskuin bolea sartu da Berasaluze. Aztera Berraondok, 14-13 da partidua Jaun Andreok, eten beharrean gara, albisteek agintzen baitute, eta esan bezala, gero albistegiaren barruan izango gaituzue partiduaren azkena emateko prest. Gero arte beraz, pelotazaleo.